Jokin Urain naiz, Txomin aurrera bolien liburuaren egilea. Txomin Iturbe Arrasaten jaio zen 1993an, frankismo betean. Eskolara hastean lehenik, lagun artean gero, nahiz topo egingo du herri baten zapalkuntzarekin, bere herriaren zapalkuntzarekin. Lantegia hastean, lagun artean, haien giroan, laizte hasiko da bere kontzientzia politikoa garatzen ere, eta horrek eta militarrean militatzera eramango du. 1978an, polizia atzetik dabilkiola ikusita, ihes egitera behartua sentitu zen. Iparraldea iritsita, jarraituko du eta militatzen, eta laizte bihurtuko da erreferente ere etako militanteen moduan eta zuzendaritzako partaide moduan ere. Talde parapolizialak behin baino gehiagotan saiatu ziren bera hiltzen, kotxean lehergailuak ipiniz, tirokatuz eta bar. Polizia frantsesa ere behin baino gehiagotan saiatu zen bera atxilotu eta espetxean mantentzen. Azkenik 1976an atxilotu zuten eta leheniko kartzelana txiki bat zuten ere, berehalaxe kanporatu egin zuten eta deportatuta Argeliara iritsi zen. Argelia iritsi zen Estatu Espainolaren eta ETAren arteko elkarrizketen kontestu batean, testu inguruan. Eta lehenago ere inoiz izan zen moduan, ETAren ordezkari moduan, bera izan zen Estatu Espainolaekin, Estatu Espainoleko ordezkariekin, lehenengo elkarrizketa edo kontaktuak izan zituen. Kontaktu horiek hala ere eten ziren bat-batean, nahiz eta gero jarraitu, baina momentu horretan eten ziren 1987ko otsailean Txomin istripu batean hil zelako. Hil ondoren, bere herrira Arrasatera ekarri zuten, eta bertan bere herriak, Euskal Herriak eman zion azken agurra. Askatasunen aldeko borrokan militante eredugarri eta erreferente nabarmena izan zen militante hori, merezi zuen agur sentitua eman zion. Hori izan zen Txomin eta bere eredua eta erreferentzialtasun hori geratzen dira guregan.